Bueno, guk Olentzero eta marido egin, eta urtero hor basarrinko jenotega bilok lan asko inez, edo opari pila bat azkau basarrik guztia beteta eta gargo bian lana dakau, baina pila, Bai, izugarri. Asi que bakizu, gaur txintxo, oian sartu eta Olentzero eta ni pilak batean jungo geha etxe opari guztean. Bai, lehiuak eta etxeko lehiuak edo ate bat oilikita utzi ezkeo hobeto, zetik dana lana arrestu jo, bestela gintzak indaibiltzea eta ate bat pixkat irikita utzi ezkeo hobeto. Eta hola portatu guztia mazate txintxo, urrun gortian berrize, hola izango geha. Bai. Nazka, enbeste eskutitza, enbeste karta, etxe guztia paperez beteta daukau. Modernizatu ingar dugu, Olentzero, modernizatu. Hau ez da posible. Beti, marido mingi, beti berdin dabil. Beti modernizatu ingar dugu, eta beti izatio. Zuek itezen gutunak eta ze politak, ze... Bai, baina WhatsApp ez, o mailez, o niztakit, baina beste tankera batea. Eritzen oso polita halo, hola? Bai, egite esan oso politiak bialtzetzu zuen, oso marrazki politiak, oso koloretzu. Bueno, bale, hola segi beharko dugu, berriz etxe guztia paperez beteta. Baina, garbitxuko dugu, zuta, otako txugo, ez dakitzen godeun. Zuek hola segi. Bida konparatu. Kargatu. Zu bihurria.